Bideo honetan, hirugarren ariketa zerrendako bigarren ariketa egingo dugu. Ematen dizkigun datuak, P hiru bi puntua eta R 2x gehi ken 3 berdin 0 zuzena da. Eskatzen diguna, P puntua edukita, R zuzenarekiko simetrikoa izango den P prima puntua da. Hau da, P-tikan perpendikularki R-era joanez, distantzia iguala egongo den bestaldeko puntua. Nola kalkulatu hori? Perpendikularki esan dugunez eta P puntutikan pasatzen dela, S zuzenaren ekuazioa kalkulatuko du. R-ren datuak emanaz, MR edukiko dugu. Zuzenean ekuaziotikan R-ren malda minus B. S-ren malda kalkulatzeko formula aplikatuz, berdin bat minus bat zati R-ren malda, berdin minus bat zati minus bi, berdin erdia. Beraz, zuzen honek R-ri perpendikularra eta P hiru bi puntutik pasa behar dunez, puntu malda ekuazioa erabiliko dugu. Horretarako I ken I puntuaren osagaia bi, berdin erdia bider X ken X puntuaren osagaia, 3. Hemendikan ondoko ekuazioa lortuko dugu. Bi I ken X ken bat berdin 0. Hurrengo pausoa S zuzenaren eta R zuzenaren arteko ebaki puntua kalkulatzea izango da. Ebaki puntu horri M deituko diogu. Ebaki puntu hori kalkulatzeko, bi zuzenek osatzen duten sistema eskatu behar dugu. Horretarako, era esplizituan idatziz, R-ren ekuazioa ondela geratuko da. Minus bi X gehi 3, eta S-rena I berdin X gehi bat zati bi. Berdintze metodoa aplikatzen badugu, minus 2x gehi 3 berdin x gehi bat zati bi, bia beste aldera bidertzen pasatzen badugu, minus lau x gehi 6 berdin x gehi bat. Eta hemendikan x berdin bat dela lortzen dugu. X berdin bat bietako edozein formulan ordezkatuz, iren balioa lortuko du. Adibidez, R-renan ordezkatzen badugu, I berdin minus bi, gehi 3, I berdin bat edukiko du. Ondorioz, ebaki puntua M bat bat izango da. Azkenengo urratsa, P prima puntua kalkulatzea izango da. Teorian ikusi genuen, zuzenki batek bi muturrak emanda erdiko puntua lortza dagoela. Horretarako formula hauek aplikatzen genituen. Lehenik X osagaiarentzat X erdiko puntua berdin muturreko osagaia gehi beste muturreko osagaia zati bi. Eginda. Eta irentzako berdina, iren erdiko puntua berdin iren muturretako osagaiak IP gehi IP prima zati bi eginda lortzen dira. Gure ariketa honetan XM eta IM ezagunak dira, eta XP eta IP ere bai. Beraz, askatu behar ditugunak XP prima muturrekoa eta IP prima muturrekoa izango dira. Ondorioz, alde batera pasaz eta datuak ordezkatuz, XP prima berdin XM bat dela, bider bi, ken XP gure kasuan 3 dela. Bat bider bi ken 3 berdin minus bat edukiko dugu.
berdina egiten badugu irekin, IP' berdin IM, kasu honetan bat dela, bider bi, ken IP bi dela. Beraz, bat bider bi ken bi, 0 dugu. Ondorioz, P2 puntuaren R zuzenarekiko puntu simetrikoa, P' minus bat 0 puntua izango da.